Egunon, errukbizaleok, hemen gara berriz, beste aste batez, Altamira rugby zelaian. Gaurkoan Alcoben da zugu, hemen, nerekin... Barritu, eniaut galpasero daukeu. Eniaut, nola ikusten zugu gaurko partidu? Partidu zaila da, ez? Bai, egunon, partidu oso zaila gaurkoa, oso garrantzitsu baita ere. Eta, zen guzkuten da gaurko partida. Aurreko asteko baino desiente zailagoa, nik uste. Gaina hori, azkeneko bi jardunaldik die, datorren asteko partidu ere ez da erresa, baina balore asko dauken partidu die. Goiko taldeko klasifikazioa edo sailkapen hortan egotea ja aseguratuta dauke, ordiziko taldek, baino gaurko partidu honek balore dauke baita, ez da fase hontakoa eta datorrenekoa, ez? Azaldu pixka bat, Bai, hori da, aurreko astean nahitu ginen izketan, honei buruz baita, baina errepasauko dugu. Oraingo sailkapenen lehenengo seien arten klasifikatzen dienak, jolasten dute beste ligian beste bigarren zatie, ida jokatzen nahi dagoen, buelta jolastuko da. Eta klasifikazio hortako puntuazioa behize ez da zerotio hasten da lehenengo seien arteko kontrako partidutako puntukin. Hau da, aurreko partidun Lesabeiesen kontra irabazitako 5 puntuk, bigarren fase horretako klasifikazioako ez dute balioko, ze Lesabeies bigarren talden gelditzen da. Baina kasu honetan Alcobendaz bigarren dijo, eta hauen kontra irabazi ezkero 4 puntukin, bigarren fase honetan 4 puntu gehiago edukiko genio, eta horregatik da oso partidu garrantzitsua. Baina ikusten dugu, pasadan hasten gertatu bezala, igual etxetik ez dezue guztiz ikusiko, baina fijatu ezkero pixkat banderinetan eta zelaien sekurako aizea dago, asteburu guztien zehar gertatu den bezala. Hori faktore garrantzitsu bat izango da, ez kontu izatekoa. Bai, gaina rugby kirolan ostikoa eta pase luzek eta asko jokatzen die, eta oso garrantzitsua izea. Ligan jokalari garrantzitsuz betetako partidu da, Valentin Cruz, beste talden ere Perotti daukeu, ligako okerez baldimanao ensaiago gehien lortu ditun jokalarie, ligako bigarren anotatzaile handinare behai badauke. Partidu zaila da gaina, okerez baldimanau, Xavier Martin dago, Alcobendazeko talden, jokalari behasain dara, ordiz inibilitakoa, partidu berez izango da behantzako baita, ez? Bai, ez dut euki berekin hitzeteko aukera behendik, baina seguro nau partidu oso berez izango da behantzako. Bere lehenauko etxen jokatzen ibiliko dalako. Pixkat amaikakok behatuta, sartuko da pixkat ordiziko, amaikako hartatu magosteko behatzen, ekipo de gala esaten den bezala da, ez? Bai, aurreko hasten esan genuen etzala ekipo titularra esango deuna, baina gaur haragi guztiek jarri da. Eta batekin aurreko hasten bezala, Asier Orbea izango dugu, Txigrenski ez izenekoa, bigarrena Diego Carvajales, eta hirukin lehenengo lerroa bukatzeko Sofisa eukiko dugu, bukile izenekoa. Eta bigarren lerro, nahu bai dala betiko bigarren lerroa, Asier Alvarez deulate, eta Kaua Leuma eukiko ditugu. Hirugarren lerro, Aitor Lasagasti ordiziko jokalari gaztea, Antoni Matoto, eta 8 bezala Oier Goia. Aurrelari... Bai, ez dut uste aurrelari hobeik eukiko deunik. Eta 9 bezala Juan Manuel Escano, 10 Valentin Cruz, denbora asko dijo jogaue, deskanso eman nahi izan dielako eta Lander Mujikak oso partionak inditulako. Eta gero 11 zenbakikin Iñaki Puia dena, esperientzia handiko jokalarie, eta beste egala Asier Korta izango dugu. Zentro postutan Nimaloda Lanondo eta Jubert Engelberg, eta hauek betiko pareja dia, ez? Beti oso seguro jokatzen duenak, eta atzen Julen Goia, aurreko urteko bere postun jokatzen. Oso da, partidu pixkat ikusten, hasieratik ikusten ebi talde konzentrauta darela, ikusten ditugu akatxiki batzuk egoten nahi dira, baina partidun garrantzi izan leke hori baita, ez? Goi momentu honetan konzentrauta aztea eta hasieratik topen azte horrek, igual diferentzi markatu aldo, ez? Partidu bukaeran. Bai, beti esaten duna, aseran ematen du, hendikan asko falta da partidu bukatzeko eta ez du garrantzi handik, baina baina aseran lortutako puntu gero bukaeran diferentzie markatzen duenak dira. Badaki hori aipatu deula izea, baina guainik ikusten, azkeneko akzio hauetan, ostikoketan, nahiz eta oso gora junkero direkzioa asko aldatzen dela, horre aztibili beharko die, bai saketan, albokasoketan, tuxetan, eozein pasetan, zela egindakotan, ostikotan eta olakotan, aztibili behar da gaur, ez? Bai. Eta lan handia dute Julen eta bi egalek, beraie dilako ostiko jasotzen eta ostiko defenditzen arduradun nagusik. Eta bain ikusten dugu oso presio ona indola Juan Maleskanok.
Eta beraien zelaian jolasten saiatzen. Baina, aipautako akats txiki horiek, hain zigor golpea indo kaua lehumak. Ez do, plakatu do, baina ez da aldein. Ikusi du barkamena askau diola bere taldekidei. Baina, bueno, hain nostikoa beraiek, haizea alde dutela esango nuke. Bai, badi baietz. Bai. Ontsa albotik atea do. Eta aipatzeko baita, azkeneko 2 partidutan, garrantzitsu izan da Lander. Bai. Ez du lekusi gaur taldeko deialdin. Aipagarri partidu honak intzilulako, baina aipagarri baita ze nivel da hon ordiziko taldeen, ez olako jokalari bat kanpon usteko beste ozein taldeetan titular moduan aritu altzana eta konbokatorietan sartua dana errez asko. Gaurko partidako behar bada Maroti ikusiko zonetzala guztiz beharrezkoa edo beste jokalari batzuk beharrezko goziela eta kanpon gehitu da, ez? Bai, eske azkenen Landerren postun oso postu garrantzitsua da eta gaina bere postuko titularra esango duna Valentin Cruza eta jokalari hori baino bea izatea oso zaila da. Lana dago, ez? Bai, oso ondo lan indoaz egun hauetan eta nik uste horren opari izan diela joka ditun 2 partiduk. Baina, bai, aurreko atzo jokatu zuen 23 urte zazpiko ligan eta, minutuk jokatzea da adin honetan eta... Bai, azkenen beti gustatzen zaigu konbokatoria barrun egotea eta partiduk izatea, baina, bueno, baita ulergarri dela, handi jokalari gaztea dela, ikasteko asko daukela, oso gai dela, baina, bueno, pixkanaka azten jungo da jokalari badala, ez? Bai, ez da dudeik ez. Bueno, hortxe ikuste jugu, momentuz, nik uste errespetukin, edo ez dakit, bildur puntu batekin badakitelako eozeinaka txizan da, beste talek ez dola barkauko gaur, ez? Bai, oraindik alerioa ezautzen lehenengo minutu hauetan, alerioa probatzen, zertan flakeatzen duten gehiago, nun aldan min gehiagin. Eta, zigor golpea, adierazi du epaiak. Bai, marrazinak egin jungo da. Bai. Ez dakit, ez du argi ikusi berak edo... Bai, horretarako daude marrazoiak ez. Bai, ez? Lau begik baino gehiago ikusten da eta... Bai, baloia nik uste... Badirudi beraien alde izango dela? Bai, beraien alde pitau do. Ez dakit, esango nun igual ostikatu dona o defenditzea Alcobendaseko jokalari bat presionatzea zijonen, ordiziarren batek enbazu indiola edo... Izan lehike, ez dakit. Bai, nik uste baiek ez daukela guztiz argiz Marrazaina eta epai jauna jokaldi komentatzen da biltzbik, beraz... Ez dakit ze izango dan. Ega. Bai, bueno, ez da egokina ez, hola joku haseratik geldituta hastea partidu moteltzen, baina, bueno, kaua deitu do, igual txartelen bat edo, bai, potxiko eman do, Julen kapitainei... Bai, hitzeik nahi da. Nien ez kontu hau, txartel horia, 10 minuto kanpoa. Ez dakiz izan leken ez da kejatu ez da asko, beha, ez toka aukera asko ez da kejatzeko zego lokerra ba izango zen, baino... Bai, kirol hontan sandako jamen eta uro jetxita beka. Bai. Ez dakit ba. A ber, zer erazten duen. Bai, txokatu inola, eta huk, bai. Sandakoa, presionatzea zijo nahien bazu indio, ukalondokin gesto inola esan du baita, así que, bueno. Hola izango da, bai. Bueno, baien taldeak ikusita, beste taldeke aipatzen genitunen, pixkat analizi hori gendunen kanpotik, talde indartxu ikusten da, ez? Pixu, kilo gauzkien taldea ematen dodala, kontaktutan imaginatzea gor jungo diela, ez dakit berba da gaur albotako lasterkaldiak aprobetxatzeko aukera izango duten, ez dakit berba da txokea jungo dien aurpegi, ez dakit nola ikuste dezun. Bai, hemen zazpie zulo sondi arkitu da, oso metro asko irabazi ditu. Bai. Eta... Oain joku nahasi, aurrak ari zaio, eta berreskolatu. Juanma, a ber. Enbazu indio. Bai, hori ikusi dugu. Bai, nik uste. Bai. Ez du adirazua. Bai, nik usten dugu. Nahiko algi ikusten zuen, Julen goia ikusten dugu hor, nahiko asarre, bere nahi ere... Julen egin hasten dana, oierrekin garraitzen du, beti da bintze. Beti bi baten kontra izango da horrez, beti bentajo horrekin dihot. Ez dakit, hemendik, bai, jauna ez duz ikusiko zon, guk ikusi nahiko nasi jundara joku hor, baloiak alde indiola, Alcobendasi eta Juanmak... Hori aderazi da ez, aurrak ari zaiola eta Juanmak berreskuratu du, baina bentaja abantaia zeuken. Bai, nazan, bai. Eta... Ea da, bain gure zelaietik aldan da urrutina jun, hor leku erreskutxu edala. Ea berba.
Ikusi dugu, zazpie oso indartxu puskadola Urdiziko defentsa linea, baina bueno, hor esan beharrako da baita oso entxufauta garela Urdiziarrak, eta bela ixe ez, konpondu dela egoera, eta defentsa seri batekin baloia bize berreskuratu dutela. Eta, berguain, uztartze duetan, komentatu deruna, baita kiloa hauzkie, Urdizike bai, nola juten dien. Uztartzea gaina komentatzen zenun bezala lehengon psikologikoki baita bere eragina dauki ez, lehenengo uztartzetan indartxu juten bazea, ikusten baldin batzu metrok irabazte izkezuela behaiei horiek urrengo jokalditako ere eragina izango dute ez? Bain, golpe frankoa pitatu do, eta ostiko politie, erra. Burutan jungo zaio, oso ona, metrok irabazteko erra. Medeke, ostikatu ingo du. Ikusten dugu, efektu berezi, Eta bai, nola beraien ostikatzaileek ez ton 22 marran barrutio bota ostikoa, zuzenen jundanez, ostikoa bota on puntutio ateratzen da alboko sakea. Hau da, zuk zure 22tik kanpo ostikoa bota ezkeo, baloiak zelaien barrun botea eman barra duke eta gero kanpo atera den lekutio ateratzeko alboko sakea. Bestela, baina ikusten da ikean bezala, ostikoa bota don lekuti bertatik botatzen da alboko sakea. Hortxe ikusi dugu marrazainen bandera behiatuta pixkatzea izetan, zuek ideia bat itxeko. Eta ze zaidan, holako akzio baten, Valentin Cruze baloia, baina ze zaidan holako akzio baten, pentsatzen ez duna ikia, ez? Faktore asko eragiten bai du hor. Eta, oso gorra ez, lehenengo saltadoren erabaki dute ateratzea, logikoa da bezala, rekorri gutxi gokelako, baina alare. Hemen, ezin da ez errekrimina jokalari, oso zaila. Gaina partidu aurretik, komentatzen gara pixkat, eta esaten dute ontan aditu dienak, eguerdiako ja haizea edo geldituko zala, gero euri hasiko dela ez dakigu, momentuz ez asko gelditu haizea, hor Juanmak oso ondo, bai, beraien pasarrea hor. Ez da bat komenigarri, lehenengo 8 minututan jagola hastea, burua era juten zaizu eta ez da zertako balio. Lasaitasun pixkat, bakigu jokalari beroa dela, askotan hori bere arma da, baina hori kanalizutu behar dago, ez? Hasiera-hasieratik hola ezin da hasi, nazten, ze behar bada baita hori bilatuko du, autuko du horier, badakite kriston jokalari dela, eta saiatuko diogu baita baina partidotik ateatzen, ez? Gaina jokalari badaukeu kanpon, 10 minututako atera du, ez zaigu komeni, gerra hoetan sartzea momentuz. Oso ondo defentsan, ederra hor. Bi junta ezkio, xerporta junda eta laguntzan. Oso partidu serioa, gantan hemen zelai erdi ingurun jolasten nahi da, horrek esan nahi do partidu disputatu izaten nahi dela, inorrek ez dauke jabetza baingoz, eta zen guztetan alboko sakea. Ez baita guazai, azkenen pentsatzezu sake motz bat ikia, baieke badakite, haizea daula, baieke bakite hor defenditu barra izango dutela, baina hor erabaki hori hartzea, lehenengo pase hori ematea edo urrutia botatzea seguratzeko ere zaila da, ez da pase seguru bat ez da, ez? Gaina partidu hasera da, konfiantza hartu barra dauke, bai jortitzen donak, saltatzen donak, altxatzen donak, eta bain arbitroa lasaitasun eske, eta Horrai. Hemen kexu die, partziala bota duela ez duela pasion herria bota, baina, bueno, epaieko dute ikusi du eta beak egintzen da. Ondo utzi dute, Engelbrecht, iruditu zaitzala, baina... Bai, jigu ertzan. Baina ostikoa gaitzea. Altu, Bai, presio oso politie. Alde indio hor, jolariri. Bueno, ondo utxita. Mina hartuta ikusten dugu amagusta, ez da gitzein duen. Eta adibide baietze hori ere eskeze bilen, laguntza eske. Apoion edo igual. Euskalo. Baina, bueno. Aldaketa, badirudi. Bai. Belauneo, ez da gitzein. Eusten txorkatia, eusten izan txorkatia ez dakit ez da asko moitzen. Seinale txarra. Baina horri txarrak, zemuz. Ustikoa, txokoa. Ontxe utxita. Oin bera bota behar da hori. Ondo Imanol. Ondo eutxita hor, Imanolek. Berrize, bera. Bai. Hemen keixu die, madrileño, baina, bueno. Da. Baina, eskua ez da, gehiagi jolasten eskua, ostiko asko botatzen nahi horrek gauza moa dauke, terreno asko irabazten dela, baina baloian jabetza belaxe galtzen da. Eta baina, berak ikusten dugu oso ostiko politu bat, horratzek aldea
ez zuen ondo kubrituta. Eta tengo da, bai. Bai, beraiek bain justo 15 zenbaki du elurren, min hartuta eta 15 zenbaki da atzekaldeko defentsa hori antolatzen duna eta horren ardura duna eta bain gabezi horrekin, pues... Bai, da Xabi Martin ikusten dugu hemen. Bai, 23 zenbakia. Bai. Komentatzen genuen zala lehenengo 15 hortan ateako, baina, bueno, molako gauzak gertatzen dira partidutan, ez da presto martza. Bai, zorte hon puntxu bat beretzako, bere postun jolasten duenak min hartu dolako. Bai, eta badirudi nahiko Bai. larri izan lehikela ze Bai. Laguntzen datoz, ezin izango dago bere kabuzatea, bai, erra da bai, ez dakit. Bain, UDA-teko aprobetxatzen jokalarik eta lehenengo minutu hauetako komentario bat o akatxen bat edo ikusita. Konpontzen saiatzen, eta bai, ez da pinta honik ez, jokalari honek. Pena ez gaina olako partidu baten, nahi dugu 15 kontra izatea, eta olako jokalari garrantzitsu bate alde itea, 10. minutune, pena da ez, beretzako ere. Eta beti aldaketa taktiko bat balin bada, bueno, dauna dago eta listo. Baina hain min hartuta ikustea jokalari bat ez da inoiz komenigarria. Bai, ez dakiz izango den. Bueno, seitza tokatzen da ez? Bai. Listo. Aldaketa indue, Xabi Martin, ipatu deulena ustez. 18 urte zazpiko kategoria arte ordiziko jokalari izan da, jokalari behasaindarra da. Eta bere talentugin Inglaterra juntzan, sorte pixka aurkituko zen. Hor, Saracenseko ekipo inglesan eskolan ibilia izan zen. Eta bain, Madrila bueltatzea erabaki do, Espainiko 7eko rugbia 7 ditzen zaionan suerte pixka aurkitzen duen, eta bai, rugby mundun bizi ateratzen ea lortzen duen. Txikitatik jokalari oso bizi eta oso azkarra izan da, buruz ez korrika bakarrik, buruz oso azkarra, rugby ondo ulertzen duen jokalaria. Eta, bueno, etorkizun oparo opa dio, baina gaurko partidun kale pixka ditzen badin badore eskertuko dio. Zortea opa dio, hemendik aurreako partidutan, baina ordizin kontra lasai ibiltzeko, ez? Akordatzeko hemen ibiltzala, eta bueno, gaur lasaixo ibiltzagatik ez da zerkertuko. Hoi da. Osa, a ber. Mota hortxe ez, komentatzezun bezala, nahiko berdin duta, joku zelai erdin dago, ez batek ez bestek. Eta beti zigor golpea, ordizin alde... Azkar hor, Valentinek. Azkar, Valentin, bai. Ez dio utzi azkar ateratzen, ze berez... Ez dakit ba? Ez dakit ba? Baina bai, ordiziarentzako baloia. Bai. Bueno, aipatzeko baita ez, minutu hauetan jokalari bat gutxikokin garela. Bai. Lesio bat izan dela medio baita horrekera izango zen, baina bueno, nahiko ez dugu ikusten aukera hundik izan duenik, justo espulsioa, bueno, minutuko espulsioa onda, eta behik metrosko irabazi dituzte, zazpi zenbaki horrekin, baina bueno, bestelari mantentzen ari gara, ez? Bai, eski ikusten nahi gana da eskua jolastegen arriskadatu partez ostikatu eta beraiek akatsen bat itea provokatzen nahi gehala. Eta daun naizekin nik uste teknika hori oso ondo pentsautako dela, nik uste entrenatzaileek eta jokalarik adostutako taktika dela, eta segun zuten den. Kauaia ikusten dugu hemen, pixkat estiratzen, ez hotz sartzeko partidua, hori garrantzitsua izango da ez, igual 10 minututa gero pixkat oztu ikentzea, ez on asko berotuko ez da, baina tope sartzeare. Tuxe galdu dugu eta kosta bintzeko reakzionatzea, Xabi Martin hemen, balaiokin, pase hona. Metro asko indituzte beraiek. Baina ikusten dugu hortitziko defentsa linea bize oso ondo antolauta daula eta... Hortxe, erki. Nik uste doier bilatzen nahi diela, Bai bate bai bestek. Oso ondo hemen. Hor. Alde india bai. Ez du epaiek ez ere aipatu. Hor. Joanak eutxi. Jokalari nik uste abana pitatzeko zai zerela eta ez du ez zerrela dirazi epaiek. Hor, metro asko irabazte, metro gutxi faltanako bendaz. Bai, oso indartxu dira beraiek. Baloia korrik hartzen du eta gelditzea oso zaila izaten da. Ia marra baino dare hor. Bai. Oin gogor defenditu beharreko abantaila dute beraieko gaina. Hor gogor eutxiz Valentin. Bai, alde indi ordea, atzeak abotatzea lortu du. Baina eskoa jokoko du. Metro asko bide. Ezin eta bai, entxegua eritxiko da bai. Xabi Martiniak sartu den entxegua gaina. Azkar esan dugu, lasai ibiltzeko eta... Bai.
Bai, ez oso gertu zeren, ez da metro asko zuzkien, baloia ireki du azkar eta aprobetxatu indu ez. Bai, gaina inertzia positibo bat egin zekozten, 40 metro irabazi dituzte jokaldi bakar batekin, eta ja, inertziari gelditzea oso zaila da. Hain arnasa hartu, ondo pentsa guzein berdan hemendik aurrea eta behize, jokatzea. Bai, azti bile daiek, komentatu duen akzio hortan ez genekin abana pitatuko zon, ez zai iruditu, epai jaun nahi eta pixka gehiago dio hor erdibidean, ez zekitela gelditu, ez gelditu, Madrilenak azkarxo ebili die eta aprobetxatu du, ez? Bai, holakotan beti epaiek ez erresaten duen arte, jolasten jarraitu behar da, zaila da, zelaien zaren, baina bain ikusi da ez. A ber, ba. Ez dakit zertan nahi da, Valentin. Baloia eskundan ama. Ez dakit, ba. Markagaiun ikusten dugu 5 puntu gaztiela igo. Ez dakigu. Bain ikusten dugu Jonander Aizpuru hemen lineai deika, jokalari kanporatu egize sartzeko. Pasako zen ja. Eta zigor golpea ortizin alde, ez? Ez da entxego izan, ez? Ez da entxego izan, ez? Ega zera irazten duan. Horrexateuna ez, askotan igual jokaldi naztu die, ez da ikusten, hori azkenen epaiek ikusten dugu gertutik. Zigor bai, bat zenbakie kolpatzea jundala usten eta biderazi dola. Izan lehike, erraka garbitzeko jokaldi hortan, izan lehike, bai. Oso inostos tipo polike botago, bai, ederra. Eta bueno. Bai, martxa baize. Zorte puntu bat eduki dugu, txegu ez bereien alde eta... Bueno, atentzio puntu bat emango die, ez? Esango die, bueno. Bai. Iritsi die. Espabilau eta... Ojo hauekin. Lehen haure... Horako tuix bat galdu eta 40 metro irabazi ditue bestek, abertzen muzatatzea nahi gotu xau. Bai, sake ere, motza, ederki, aseguratzen. Eskua jokatzen, Imanol aurrea, ondo gelditu du. Bai, ikusten deuna oso azkar, beraiek defentsan, ordiziko jokalariek plakatzen duenen baloi askatu barra dauke, eta beraiek arrantzatzea askotan juten die, jokalari bakarra juten da, baina oso inteligente juten die baloia lapurtzea eta ikusten denez, bain bezala retenida pitatu do, hori, ez dola askatu baloia. Komentatu behar nizun pare batak zigon dira antzeko ez, partidun? Hor, kasu honetan Imanolek beste zeinik ez zeuken, lurreari da eta baloia askatu barra, baina hor apoio gertu behar die, jokalari guztik nahiz eta tuxen ez altxau ez saltoin, gero jokua irikitzen danen bakoitzak bere zeregina duke eta hor nik uste jokalarin batek hankea sartu dola eta... Haliteke, bai. Ega bain. Berek esak motza indute. Bai, eta mola jokatu behar du eta... Eta... Uztartzea ordiziarren alde pitatu do baloia zeuken jokalarik bere ekipoko jokalari baten kontra txokatu dola, mola sortzeko hortan, baina uztartzea ordiziarren alde. Errespetu asko ikusten da, bitaldeen artean badakite ezin dela txorakerekin markatu ibili gaur ze... Bai, aurreko partidukin alderatuta askoz partidu seriogoa eta esango nuke ajedrezeko partida baten antza gehiago daukela honek. Aurreko dana ondo pentsauta eta ekintza guztiko ondo pentsauta. Aurreko partida askoz puskatu izan zen, askoz alde batetio besteak korrika eta... ea ba... Bizte errepikatuko dute. Bai, ikusten da gainea, bai talde batek, bai besteek ondo ikasita daukiela ez, beste talde joku, beste talde jokalarik. Bai, hor lan asko da batzetik ez. Aste guztin zehar arerion partiduk eta ondo analiza barra die bideokin, nun flojeatzen duen, nun atako udaltzaien, nun ze jokalarekin hili behar dan kontuz, nola jokatzen duen eta hor atzetiko entrenatzaien eta jokalari batzun aldetik lan oso... Ikusten ez dan lana da, baina gero diferentzia markatzen duen detaile txiki dira. Hola, xe da bai. Ea uztartzen honetan. Bai, nik usi dugu epaia leku zaldau dela uztartzen, Bukile Sofisa eta beraien ekipoko bata. Arazok ematen haitu di aurreko uztartzen, eta oso indartsu hor, beraien uztartzea, baina baloi ordiziarrena. Ustikoz jokatu. Bain, Xabi Martin, baloiakin.
defentsa, bueno, oendik hobe zeiken, kriston ostikoa bota du, Matoto baloiakin, oain aurre ingo jokalari honek ez tobi aldiz pentsatzen. Atzeak bota du ere, eta, antolatu behar du jokuk. Beraiek ikusten daunez, errakak asko zikintzen ditue, eta zigor golpea, ordizin alde. Bai, adi abiltz gaiek, ez? Ezein kontaktutan bi pertsona guzti jugueti nahiz bat plakatzea sartu, laguntzak momenturo dauzkie, horrek garrantzia dauke, eta badakizu plakatzea zoatzenen baldin badakizu zure jokalari bat, zure taldekide bat zurekin daula horrek beste konfiantza batekin ikizu sartzea, ez? Bai. Gaina ikusten dugu plakaje irabazlek nahi diela, ez? Ordiziarrak atzeak abotatzen nahi diela, eta horrek moralki beste plus bat ematen dizu. Ikusten dezula korri gaitek mezi dola. Eta, bueno, beti esaten diteun txikik die, ez? Eta txiki horiekin ikusten dugu bezala oso defensa serio egiten nahi zien beraiek, ordiziarrak atzeak gazigozten, eta akats punto bat, o ekidingarri ezan akats batengatik, ordiziarra beste, ez da gitu, 30 metro, irabazi ditue. Halaxe da. Lehenengo 20 minutuetako balantzea, esango guztien dute, arriskatzen pixkat eta baloia galdu. Ez, komentatzen ari nintzena, lehenengo 20 minutuetako balantzea markagailu behituta, argi dago ezin duela ez alde bateaz bestea bota, esan aldeu baita, behaik izan dituztela aukera, klaronak esan leizkenak, baina ez dute lortu, ez? Materializatzea azkenen jokaldi hori ere inbarra dago, eta azken metroetan ondo erabakitzeke, bere puntu dauke, ez? Bai, ikusten dugu beraiek defentsa puskatzeko erraztasun gehiago duela, gehiagotan puskau du ordiziko linean, ordiziko defentsan marra, eta ordiziarrak ostikokin eta joku landugo batekin aurrein barra du, eta horrek Horrondo utxita. Bai, defentsan oso indartxu Matoto eta baloi aurreak erori zaio. Eta hori da, ez? Defentsa serio batekin, lan handi egin da, baloia berreskuratzea lortu du. Bai, hori ezin zaio egotik, ez? Talde bate bai bestek, bere defentsa ondo espegatzen duela, argi daukegu. Hortxe arerik, zelai erdin, ez batek ez bestek aurrea zinin. Eta ea. Ze, ala minima ez, esaten da bezala, akatsen bat iten bali mado ordiziako defentsak, gehienetan ikusi duen bezala, metro asko iten ditu ere, eta hori gero metro horiek berreskuratzea oso lan zaie eta neketxue da. Eta bain, guztartzea erdi-erdin dau, politiek izaten diok, gero irula ordena jolasteko garaien aukera alde batea atakau, beste atakau eta beraien defentsa irakurri behar da, eta oso aukera asko ematen ditun puntua dau. Aurreko uztartzen ikusi dugu. Bai, komerik ikusi dugu, indartxu sartu diela, ea hontan. Oso serio. Bai. Erori indordea, eta zigor golpea ordiziarren alde. Oso ondo. Bai, iruditzen zait gaina ostikatzeko bentaja edo baloi luze jokatzeko behe daukiela haizegatik momentu hontan, banderinek pixka dituta. Haize alde daukia, ez? Bai, hori esango nuke, bai. Hemen zelaiendaren banderinek dan fijauta bintzet, haiek alde du. Eta bain, gero baloia oso gora bota ezkeo, goran haize gehiago dabil. Eta ez dakiz azkenen gora nola daun, zerratxa daun, eta ez dakizu noraingo daun, ez? Eta nik uste du bintzet, tuxia jokauko zuela behize, haizea kontra neukita eta aipatzen egin emezela. Baina, ostika maki eta botatzea erabeki do. Indarra hondikin eman barko dio handik maki eta iritsi, eta gaina haizea kontra neukita, ostiko zaie. Baina baita ostiko zaie, baina aipatzekoa zeinek ostikatuko duen, ez? Batemateko ostikatu hori baldin bado, jokalari hori da, ez? Jokalari daukeu, vamos. Ligako puntu gehien sartu ditun jokalari da, ostiko eta makieta eta beha botatzen baito. Eta, Iritsiko da? Bai. Eta hemendik bai ez badirudi? Ez. Hangeluk baize faia hoin digu? Bai, bueno. Eske oso ostiko zai ezan, Bai, batek esango zon erdi-erdin zeon da ez to sartu, baina... Fuerte da, bien. Hemen otatzen dugu. Bai. Erretransmisio kabinan edana moitzen zaigu. Horre aguantxe ikusten da, baloiak zer raro indon. Bai, eta... Juertek, ikutxu aldo? Hemendik baietzi, bazirudien, Bai. Marratzainek esan do. Aipatu baita ere bi marratzainek oso gazte dila. Bakoitzak 21 urte ditue. Nire kontra txikitan jolastutako die eta ez haunek egiten zaizkit. Pare bat urte damakiteok, lehenengo mailan marrazain bezala. Eta, bueno,
txukun xamar egiten du haien lana. Eta responsabilidadea baita, ez olako talde batek aipatu behar izun, ez dugu esan, baina, bueno, nik uste ikusten ari dien gehienak jakingo dutela Alcobendas ze mailako taldea den urtero hor goran ibiltzen dena, eta esaten da bezala, daneako, presdare, liga irabazteko aukera dituzte. Bai. Osea, da talde bat urtetik urtea, badakizula etortzen dienen, nahiz eta partidu etxen izan, partidu zail bat jarriko dizutela eta galtzeko aukerak lortze darela beiekin, ez? Eta denboraldi goraka dijon talde bat da. Kantera ere, bigarren taldea ere oso potentea du, Eta hori, azkenen ekipo baten indarra bere bigarren eta hirugarren taldetan islatuta ikusten da. Eta Alcobendas hortan oso erreferente bat esango nuke dela, ez? A ber, uztartze guain. Oso ondo ikusite, oso ondo hor, bukile, lan politia indo, berak azijon eta bizkarrak ingoraka. Baina errepikatu ingo da, ez ondo ikusi epaiak. Berdin duta ikuste ditugu taldek, ez, uztartzetan. Bai, errespetu handikin, bi kontrariok. Eta, 0-0, marka bai. Arritzeko da. Espero nun berdin duta dautea, baina, bueno, puntutxo bat ikuste ere, aukera izan die. Ez da iritsi. Aukera, entxegu esartu du, eta gero aurretik indakoak gaitxo batekatik. Bertan bera gaitu da, ez? Eta hori, hobe, seinale hona. Bera indo. Ez dakit, zaidien zehatzen? Sebas. Mediku guri deika idea, igual 15 emakin medikun beharra du, Ez dakit. Arritzeko azan ez, oiuka ikustea hor zelaitik kanpo. Nik uste nun jokalarin batei zerbait esaten, harritu inau. Sekula baizea dabil. Gaina banderinetan fijau ezkeo, batzutan ezkerreti eskubia da, gero beste batzutan eskuiti ezkerrea. Hori igual izan daike hemen zelaien barrun egiten dien korrontek edo, gero hor goikalde hortan baloia juten dan lekutan, ez dakit nundi joko don. Baina komentau behar nizun lehen beste aldea zeunan esan behar nizun, ez urte daukun bigarren zatin mantentzen da, hola gure aldengo da, baina ez dakizu ez, momentu baten alde batea eta gero beste baldin badau, berez zaile baldin badaia izekin, hola baldin badau guendi zailegoa, ez? Hemen, Oier hor? Oso ondo gelditu do, amalauek, bai, ezautzen du ea, ez, Oier? Bai. Hemen oso keixati haitzen ditu ez, madrileñok ez da ohikoa, hola buiak haitzea, entrenatzaileak izango dira hemen egoteko, eta ez dakit, harritzen hauen zerbait da. Bai, bakite baita behiek, ez garrantzi dauken partidu. Bai. Eta tentsioa hor ondo, metrok irabazten. Bai, oso ondo ez, apoioekin ikusi dugu baloia polikigo iriki duela, eta bain eskua jokatzen. Imanol, bai. Bueno, apoioekin oso ondo konpondutakoa, Asier horbea txigoneski aurreaka. Oso ondo garbituta, baina baize. Bai, pitatu du. Eta bain, hitzeiteagatik, arbitroik kexaka hitzagatik 10 metro gehiago. Beraien alde. Horagotan, arbitroak esaten duna hemen, eta nahiz eta ados ez egon, hobe da isilikotea eta defenditzen jartzea bestela 10 metro oparitzizkizu kontrarioi. Eta pitatu du lehena bai betzen egin, ez? Defentsan... Ez da gizeinagatik izan hitzeikeako hori ez da gizango gara izango zen. Hori... ekipon falta badala ez zela esango nun, ez? Batek hitzeiten du, baina danan... Disiplina hori danak mantendu beharreko zerbait da. Ea ba. Ostiko politia asko agotago, ordeziko 22ko inguru da. Hemen behize zigor golpen bat inezkeo, ojo, ze makile desente gertu dauzkie, haizeare alde esango nuke dauketela. Aber zerta jokatzen duen eta defentsa politia egiten duen, ordiziarrak. Ikusten dugu baina zela ikanpon beti komentatzen dugu, jendea ikusteko aukera daukela. Bai, baloia, ordiziarrak. Bai, ordizina, oso ondo, matota aurreaka. Oso jokalari indartxu da, baina oso defentsa hona egiten nahi die. Ostiko, erra gota do. Bai. Fin dabil gaur, beti ibiltzen da fin, baina gaur... Bai, gaina ikusten dugu ez. Spin esango nuke ditzen dela ez nago oso ziur. Hola, ostiko gotatzen duen... Espiralen bezala, ez? Pase bat izango balitzen zela eta horrek efektu... Politiego itxusi ez, segun nundi behar. Defenditzeko itxusi xamarra izaten da ez dakizulako noa jungo dan. Eta... ederra gota do. Komentatzen izun ez, beti ikusten deula jendea.
zelaian kanpoan, aurten ez dauko aukera ikusteko zelai barrun, oso jende gutxi gare, baina hor beste aldean gure frenten ikuste ditugu eta partidutik partidu ematen da jende gehiago daula, ez? Badakite, ordizi, bueno, beti goten dior, baina gaina aurten fini bilita, eta aukerak izan da. Baina partidu oso politia ikusteko, ez? Jode, lehenengo, bigarren dijo, baina ikusten dugu Valentin Cruz. Azti? Bai, pixka, antzerki lanetan, bai, ez? Hola, bastante gestu exageratu egin do. Denbora galditu du epaiek da dana, baina... Nik uste, beste ikusita espazio erabazitazioa, oztopatzera balkidola eta... Bai, baina ez dut uste alare hori izatu donik, Ez du adierazi, ez? Ez, aurreko abana adierazi donik uste. Bueno. Bastante desentetan ikendo jokalari honek ekintza hau, ez? Ostiuka bota eta kontaktu minimoa daunen lurrea bota apitatzen dien, otxe artelen bat ateratzen dien. Hain lurren ikusten dugu, espero ez errez izatea, hori bai. Ez dut uste ez errik izango donik. Baina izeare ordizia Renaldea dago. Bai. Guain lasaixo da, hola, esango genuke ez? Ez dakit. Azkeneko minutu hauetan ostiko hain honetik gelditu gara badirudi, berez hori, esan duen bezala prebisioa eguardiako gelditzea zen, baina ez dakizu inoiz azkenen. Hoi ez da gure esku da nahin ondo egin eta listo. Hoengoz, ordu erdi oso serioa, bi taldearen partetik. Eta nik uste partidu hau fisikoki irabaziko dela ez. Segunda zein iristen den fisikoki hoberen bukaera, hor puskatuko dela partidu eta... Eta lehen guazten komentatzen genitun markatu aldaketa horiek, dinamika aldatzeko, behar bada bai entrenadore batek bai bestek ikusiko du albo baten edo herritik daola aukera eta hori bigarren zatin eta baina atxeen aldi gerturatzen ari dela ere prestatzen ongo die, ez? Entrenatzaileek gainetik eta zelai kanpotik den hobeto ikusten dute eta horre partidu dago, ez? Atxeen aldiko txarla hortan eta korrekzioetan, ez? Gero jokali bakoitzan zer sensazio hauzken, nola da nola aurkitzen da, ez? Baina aurreko partidu nik uste gaizki oitu ginela, segulako bankillo genuken, kanpon, bain titular jolasten nahi dienak genuzken kanpon, eta orduan segulu hori bezala dukezu, ez? Bakizu sartuko danak, taia emango dela errex. Kasu honetan jokalari oso politia hauzkeu kanpon, baina hori, atxiko jendea da, gaztek eta holako partidu serio batzutan bildur puntu hori ere ematen do, ez? Normala, azkenen, ez? Gero, seguro, oso ondo jokatuko duela, baina beti dau konfiantza. Gaina urte barkatu eniaut, komentatzen zon Iñigok atxeden aldi eta gero indako aldaketak eta beti erantzun oso positiboa ematen ari diela, ez? Azkenen ikusten da esperientzia pilatzen ari jokalarik diela, maila badauki jokatzeko, bestela hemen etzien nengo, argi dago. Eta horrek olako partidutan asko ikasten da, ez? Azkenen partidu errexago baten ateatzek igual komodidade bat ematen dizu, baina lasaiago jokatzeke igual tentsio falta hori nabaritza ikusten da, ez? Eta hori ikusiko du, baina atatzen den jokalarik tope ateabara daukiez, ez dago beste aukeraik bestela taia emateko gaur. Seguro oso ondengo duela. Orostikoa, zuzenen kanpoa. Hemen uztartzen xer horbeak irristin do lurrea eroi dela pitatu do, melea lurrea eroi dela, eta hori penalizatu iten da zigor golpe batekin. Hau, olako ekintzak oso arriskutsuk izaten die Lepo eta Bizkarren lehenengo lerrotan darenak. Ez da, ez ziren izango lehenengo jokalarik Lepoa beste aldeak agituta eta... Arriskutsuk die, ez? Gaina komentatzen zen aurreko jardunaldin, olako jokalditan da akziotan eozein jokalarik ezin dola hor lehenengo lerroetan egon, ez? Bai, beti dare... Jokalari asko pilatuta... Bai, oain mola jokatu da beraiek, eta mola danen zuk baloia harrapatu ezkeo, lurrea eritzen danen jokalari ez dago askatu beharra. Beraz, baloia eusten balin baduzu, jokatu ezina bezala adierazten da, eta uztartzea defenditzen izan sari bezala, uztartzea defenditzen izan taldeentzak. Ematen Bai, eta aipatzen genuen, lehenengo lerrotan da 6 jokalari gehienea izaten dira, 6 jokalari, eta postu hortan 6 jokalari horiek bakarrik jokatu daikete. Ez da, irula ordenetan egal batek gero zentro bezala jokatu daike edo zein gauza baino, lehenengo lerro horiek aktan, lehenengo lerro bezala inskribatuta marra dira. Baita, baina aipagarrie, beste kiroletan gertatzen ez da bezala, lehen lerroko jokalari batek, txartel hori bateo ikusten baldin bado, azkar aldaketa bat iken dela,
Uztartetan eta bakarrik jokalari esartzeko, ez? Hoi da. Adibidez, igual, futbolen edo ikusten deu zentral bat edo espulsatzen duenen, erdilari bat edo jartzen dela, hemen ez da aukera hori, ez? Ez da aukerarik ez. Hori, azkenen 6 jokalari hori bakarrik jokatu lehenengo lerrotan eta uztartze baten 3 lehenengo lerroen barra die bai edo bai. Ez da, 8 zenbaki kaleratzen bali madute, 7 jokalarikin uztartze bat egin daike. Baina lehenengo lerroa bali da, normalen egal bat, hori entrenatzaiek adosten dute ez, aldaketa motain, baina bai, beti 3 lehenengo lerro barra die uztartze baten. Eta bain ikusten dugu ez, lehenengo lerro horiekin izketan nahi diela, ikusten mele asko, uztartze asko duten nahi die partidu honetan. Eta, ez dakit, jokalari ikusten dugu hor bukiles ofiziala epaiekin izketan. Hori beraien dudak eta beraien zeak adierazten epaiei. Gaina ikusten dugu kilo askoko jokalari diela, alde baten bai besten, eta normala dela ez dela. Azkenean olako akziok eta gertatzea, gaurko partiduen gainera hori esan dezuna, arrisku gutxi hartzeko partidu da, eta bueno, hor ikusiko da ez, diferentzia. Arrisku hartzena esan dezu, eta hemen zigor golpe bat bandan bastante gertu zeon, eta eskua jokatzea erabaki du, Hemen 5 metrok iragazten nahi Ordiziarrak, eta bastante etzelen bate prest beraiek, hola defenditzeko, baina, bueno, bastante txukun zeatu dute. Azti hor, kontu hor, bai. Ia lapurtu baloia. Matoto aurreaka, eta bertan bera utzi da abantaia. Uztartzea adieraziko Ordizaren alde, abantaiekin zikosten. Eta aurreaka pasatu dola adierazido epaiek Ordiziarrak, orduan abantaia jokatzen da, eta uztartzea berriz ere, Ordizaren alde. Eta ikusten da, sekulako lan egin behar dela partidu honetan, metro gutxi horiek irabazteko, Lau fase hori dituzte eta apenas 10 metro irabazi. Bintze baloian jabetza mantentzen dugu eta aurrea. A ber, Bai, 93. minutua adierazten du markagailuk, eta oain izaten da, ez, partidu bat oain puskatzen da, ja burue atxeen aldin daukezu, deskanso pixkat hartu ez dakiz zer, eta oain edozein akal txikin da. Partidu juteko momentu oain da. Ze baina ez dakigu... Ustiko arraroa bota do, baina, ondo atera zaie. Behize, aipatu deuna ez, beti arrantzatzea juten da jokalaria, 12 zenbak izaten da normalen gaina, eta behize baloia bereskuratu du. Ondo gutxita hor. Berki. Defenditzen metroak irabazi daizke. Eta, hor oso ondo aterako balitz, oso ondo aterako zitzaion, baina holakotan defentsore bat baloian gauzten bazu, beraiek gero jokalari bat gehiago izaten da. Eta zulo hori aprobetxatzea baita, ez? A ber, ikusten dugu nekea nabari dela ez, ez da presio handi egiten, eta... Ondortulean ia... Alden indio, Baina, bueno, atzeak adi jozte beraiek hori da garrantzitsuna. Serio gaude horatzen, a ber, ondo hor. Oso indartxu beraiek. Eta oso ondo berki. Ondo gutxita. Jokalari horrek behize pentsauko do. Bi aldiz pentsauko do urruna baloi hartzeak ondo. A ber, Baina, bueno. Oso ondo hor bera defenditzen. Eta, ikusi du, aurrea zintzola egin. Ostiko politiko bota du. Holakotan ez, jokatzen fasek egiten izanen eta ikusten duzunen aurrea ezin duzu egin defentsa serio bat durako. Ostikoa hola taktikoa botatzen zu. Eta, baloiak jabetza galtzen duzu, baina bintzet beraien zelaien dara. Normalen beraiek, kasu honetan Ordiziarrak ostiko batekin erantzungo du, baloia behize, joko behize hasteko ze bat daukezu. Pixka pusko partidu eta... Da esatezuna ez, azkenen nahiz eta baloia zuk ez eukin, nahiago ez duk baloia besteko kitzea egin zelaien eta katxa iristen baldin bada, beraien zelaien iristea katxa ez? Hoi da, ze bain ikusten zen, atzeak atzeko zela oso defentsa potentea egiten nahi zen Ordiziarrak. Eta holakotan presio puntu horrekin ez bali mazan fase horretan, hemendik bi hiru fasea akatxo ematingo zuten alkomendasoko eta baloia Ordiziarren alde. Hala. Uzea hor, txarra sakea, hor txakatxa, bilatzen zutena ez? Hori da, eta bain ustiko bota eta beraiek. Hor, ondo usten baina metro gutxi faltan ez? Hain beldurra nabari da hemen, Oso ondo alare, atzeak abialtzen defentsa.
Oso gertu jokatzen beraiek oso indartsu dira, baina defentsa oso ondo. Ikusten dugu, jokalari bat defenditzen bata hankata eta besteak gora juten dela. Bai. Eta hola, atzeak abotatzeko errezagoa. Hain aurrea. Oso ondo utzi do. Bai. Jode. Bai, hor, Oso partidu metro gutxi batzuk gutxikoa. birik dituzte. Eta bain, ojo, min hartuta ikusten dugu pixkat Matoto. Ea hor, Baina nahasia berriz. lehenengo zati bukaera da, hemen entxegua sartu ezkeo moralki kristo mina hartzen do, abantaiekin dare beraiek. Ez dago itxura honik honek ez. Ez. Zigor golpea. Bai. Hortxe zeuden bada. Bueno, arnaz pixkat hartu, ez jokatzen duen. Maki eta botatzen baldin badu, bueno. Ez da guztiz. Ez da gona, baino ez da intxarrare. Bai, ba. Ez uztartzea jokatu du. Bai. Normala baita, ez ja hortxe Bai. onda. Oen bilatuko du, zortzikin azkar ateratzea, normalen mintzetola izaten da, gero igual kontrako ingo du, baino. Edo bestela, uztartzea aurrea eman, ensaioko marra iritsi arte. Eta ja ba. Bai. Hemen ikusten dugu Xabi Martin. Bai, ben jokaldi bat. Batzuk ematen edo. Bai, Alkomendaseko 12 edo 13 zenbaki ez da argi ikusten. 13, bai, baina, bueno. Eta ea. Tentsioa nabari, ez? Bai. Isilik. Ikusten dugu hortitziko bankillo honek jende askazala jaten eta ez da giro ez. Ea, uztarte hor. Oso ondo hortizarrak, Bai. bultzaka, ondo. Oain atzea azkarrin behar da, eta zigur golpea bizarren alde. Bai. Ederra. Bueno, Bai. metro oita iristen ari, baina ondo aia salbatzen, ez? Bai. Ez da entxegu bat sartzea, baina moralki honek Bai, segulako bai. indarra ematen dizu. Batipat, lehenengo lerrotan hor sufritzen eta bultzaka eta dabiltzenak burua altxa eta baloia berreskuratu dela, hori ederra izaten da. Eta partida, ja, lehenengo zatia bukatu da. Bai, holaxe. Oso lehenengo zati serioa. Bai, eta gain esan da askotan igual puntuk ez dikuzunen ikusten jo partida ez du mezipena edo denbora galdua, nik ez dut uste gaurko Ze asperkeri izan den partidua hobe, baina Kriston intensidade onda, Bai. eta bueno, guain ur pixkatean, esan duen bezala pixkat itzen, atxeden aldin, eta laizter izango gara bigarren zatekin hemen, osak ez asko urrundu, hortik. Bai, ale, Guain arte. Bueltan gara hemen, bigarren zatian, Altamiran. Aurreko zatia ikusi ez duzuen ontzat. Markagaiuk ez du asko esaten, ze partidua guztiz desberdin junda ez. Aukerak egon die, bai alde batetik, bai bestetik, egia esan, gertuko ibili die, entxegu erortzetik Madrildarrak, ordiziarrak makilletara ostikoa jo dute, zaila zan, baina bueno, zailatzagatik etzien gehituko. Eta segurako berdintasuna ikusi dugu, ez? Joko oso fisikoa, momenturo oso atento, defentsatan da tentsio puntu ikaragarri batekin, eta bueno, olako partidu bategatik barkatu esperoak genuen zeu zertzen, ez? Bai, gure ze esan ez genekin, bik behi dago eta bik parret ez genekilako ze esan tensio puntu horrekati. Eta bueno, oso partidu politia, serioa eta... Ja, zemuz, rondo bolo biltzen duen partidua. A ber, ba. Bueno, hortxe. Bai. Ez du atur asko eman, oiarrak edakiatu. Eta aurrea, Bai, indartxu. Bai, Aldu baloia hor. bai, askotan dana inna izaten da lehenengo jokaldin, eta... Bueno, defenditza bain. Ja, hor. Bai. Oso entxufauta danak ez defentsan. Ja, hor. Bai, Alde indio, ondo. oen beran hor. Bai, oso ondo jokaude. Xabi hor, bai. Bai. Pasea emango balu beraik abantaia jokalari bat gehiago zuen kanpo, baina bueno. Horbera plakaketa. Bai, ikusten dugu, goia oso jokalari handia, baina oso ondo makurtzen da beraien hankak harrapatzeko eta oso ondo defentsan. Bai, ez du ematen igual ikusten dugu la jokalari trinko bat, baina azkarra da, agile da gainea, dauzken kilotako eta horrek egiten du, vamos, mortala, ez? Bai, eta dana pentsau egiten du, ez? Instinto Bai. esaten den horrekin. Ondo eutxita hor. Bai. Oso ondo ikusten nahi ganak, jokalari danak defenditzeko prest,
atzutan izaten da ez, jokalin bat flojea egiten dola, ez dela bere topea zera defenditza baino, gaurkon, danak, terrible. Horren utxita baita. Bai. Pixkanaka aurrera dikoz, baina ez da zule bilatu ez. Kosta eta idien, bain kanpo jolatxa aldein dio baloia. Bai, aina xabiri ustez. Bai. Jokoz kanpo gari dartzi du, azkar jokatu. Valentinekor, Juanmak, aldein do. Ba, jokale txikia baino bizia ikusten da honez, Bai. Alde, hor, metro gira azten, Juanma. Bai, arraindu, Erki, Juanma. Bai. Erki, Metro pillo bat irabazi ditu. Baina aurrea, delanterokin, aurrelarikin. Eta hortxe. Ikusten dugu ez, berai beti dabiltzela hor, barlia arrantzau nahien eta oso atento emarreko zerbait da. Metro, ikaragarri irabazi ditu horretziarrak. Jokaldi, pentsautakoa. Oso ondo aurrea egiten, Juber. Bai. Bain, batek esango zen, baina lurrea junda eta ez to baloia utzi. Baina lurrea jundakon plakatu izan beharra da baloia askatzeko. Eta plakatu izatek esan nahi du. Bai. Hor da plakak eta hori. Bai. Bueno, baina aurrea. Bazen hor. Esaten nahi nintzena. Eta plakaka izateko izan beharra defentsorek bere eskuk itxi beharra ditu. Orduan, zankadia motan bat izaten baldin bada, zu lurrea eroidagoen ezako zu baloia utzteko behar hori. Eta hori ondo zautzen dugu Jubertek eta hori baliatuz metro gehiago irabazi ditu. Txufatuta sartu da, Juanma, ez beti esaten dugu aktibo daula, baina gaur bereziki ez, bigarren zati honetan. Bai, gaina Juanmak ez dauke egoera errisa, Alain oso ondo jolasten izan lehen hau. Eta hortze beti postuek enduko dio, bai ez, eta orain Alain Erasmusen dabil. Bai, baina etorrianaren bakala ez da, ez? Bai. Eta, jode, haze jokalari ekarri duen bere partez, ez? Baina, ez da, Juanma justo lurren min hartuta, lepo inguruno. Bai, nik uste aurreko jokaldi hortan gaina eroitzaiola baten bat, o... Baina, Iñaki Puia dena behatzi postun jokatzen, baina, ojo hor, baina... Bueno. Rubi ez hautzen ez duen jendek esango dut, ze idie hor jokalari min hartuta eta alare jolasten, ala da rubia. Ez da gelditzen, ez? Ez, betiren lehenengo lerroa ez baldin bada. Lehen esan den postu berezi hori, horko jokalari batek min hartuta lurren baldin badau, denbora gelditzen da. Eta horrekat idie postu oso prestigio handiko postuk. Bueno, hortzen Juanma ikusten dugu. Opa! Ederra, ez dakit da min hartzeko muko izan da hor. Bai, arraro hori da, baina... Altxatu da, Jode. Pasea moztu du... Oso ondo horretzako jokalaria. Manol, tanke bada, Manol. Oso ondo egurra. Hor, bai ondo. Oso ondo horretzeko. Nik uste lehenengo zati baino gehiago jolasten, sistema oso ondo erabilita, ordenauta. Hor, metro asko ira, ze ondo hor. Hor bain laguntzea, Juanma. Eta pase bat eta aurrea, oso ondo. Puntu batzuk pari bezala emateiten, bukile. Bai, jokalaria besta oso trebea, korrika egiten, baina oso ondo da, Bai. Bai, ezak beste freskura puntu bat egin, ez? Bigarren zati honetan ataken, ez da, guain dik baita guaintxate. Indartxu hor. Abiadura, nik esan duke, abiadura dala, ez? Jokalari danak bere postundare, eta orduan, denbora guztin baki nun emarra dan, eta diferentzia hor dago abiaduran. Bai, eki ondo izten, ez? Espazio gutxi ikusten ditugu. Oso serio, partidu oso politia izanen. Eta zigorrolpea alde. Estigutzi bat. Eta marrazainek, bai. Joni Bisate, lasartearra dau, ezagune baita ere. Eta jogoz kanpuka adirazi du ustez, lau zenbakiak, bai. Nik uste Juanmak lehen komentatzen genunen, aurpegin hartu gola golpea, zegoen berriz hartu da garbitzea. Bai, gotxe da bilt ez dakit. Makieta, da, lehenek partiako lehenengo 3 puntu giraz atatzen dien. Izan nahiko neutro ikusten dugu, ez eta asko moetzen bandereine... Bandereine bai bintzat gero hor goikalden eskalo. Baina, nik uste postiko beste baino errezagoa da dala. Ez dugu eskatzen ez da alde gotea. Guk Juanma Valentin ikusten dio eta behakingo guztien. Neutro ukita, aukera da dago, osake, a ber. Bai. Ja. Bota, azkenen guaine, arraro ematen da, baina bigarren zati honetan 2 puntu ekin azteare, o 3 puntu ekin azteare, igual dela, ez dela bilatu beharre hasieratik 7 puntu lortzea, guain aurretik jartzeko aukera daukeu, eta ea jartzen gara, eta azkenen horrek psikologikoki esatezu, lortu deu. Bai.
Berba, badirudi bai ez, bai. Barrua, ez? Bai. Bueno, hortxe. Partiago lehenengo 3 puntu, Bai, Bordiziarrentzat. Eta hau moralki karagarria da. Segulako joku egin duen, fasek eta fasek jokatuz, eta lehenengo 3 puntu opari. Eta komentatu ez duen hortan, ez? Bigarren zati honetan ikusi dugu defentsak tope zenela bi, bai alde baten bai beste, baina ikusi dugu Ordiziko jokun abiadura hori, ez? Igual lehenengo zatin falta zan puntu hori. Bai, azkenen atakatzen nahi danak beti jakin beharko luke nune honez, atakatzeko. Eta orduan, abiadura puntu ematen diozunen, defentsai atzeak abaldin badi jo bintzat ez diozu kolokatzen uzten, eta beti dauzke lekuk. Hor ikusi da, Aitor Olasasti. Bai, eta baloia Ordiziarrentzat. Bai. Hor korta. Rostikoa da. Bueno, txukun antzekoa da, bai, politxe. Erra, hortxe. Aldaketak ere prest. Bai, lehenengo derrotan, oxigeno pixkat ematen. Bai. Gaina esan dezun bezala, partidu hau fisikoa eta lehenengo lerrontzako guan igual fisikoa. Bai, ustartze pilloa. Bai. Eta oso ondo, Ordiziarrak. Oso serio, entxufauta, intensidade maila errakin. Hain, Keilib eta Ander Alberdi sartuko dira, Txigrinski eta Carvajales o Bukile aterako dira. Txigrinski oso pozik joteko partidu egin da gaurre. Nik uste baita ez. Bai, hori da. Kambio naturala dira ez, baita. Bai, hori da, postu lehenengo lerroko aldaketak. Eta Txigrinski, zorionak Txigrinskiri ikon da partidu batik. Baina kilo asko kenduta dau. Bai, finduta. Bai, finduta, eta holako postutan ez beti esatea kilo behar diela eta kilo behar diela, baina, bueno, ikusten nahi da. Oier hor, Oier. Bueno, gelitu ezin, Oier. Barru baino, Bai, Oier. Indartxu hor, Bai. Plakaketan. Bueno, baina. Zela zaitasun pixkat. Horrein, kieto, antolatu pixkat eta... Indartxu, Bai. Madrildarak hor, jokalari hori... Hola karreran gehitzeko. Bai, Julen hortxe. Bai, Julen oso fuerte. Bai. Baina ondo. Komunikazio falta, pixkat. Lasaitasun eskatu da Valentinek eta... Keilib hor, bera. Bai. Eta ikuste beti dabiltze hor arrantzatzen saiatzen. Bai. Aurrea. Ara hor. Jugarte pasera, hortxe bai. Hortxe. Bai, politxe. Bai. Velozidade hori ez ikusi dugu. Extra pasoi, azkar moitu baloia. Eta badakite galetan, bai talde bate bai beste, potentziala daukela, baina konfiantza horrek ematen du, ez? Baloi hartu eta bi aldiz pentsatu ez zuzenen jutea, ez? Jugarte egin do sekulako jokaldi hor, defentsako lehenengo kontaktu ez zutik aguantatu do, eta aparte gero pasea eman do, offload inglesez dala ditzen zaio, eta... Entxegu oso politik. Erki. Bueno, ondo, hasi da bigarren zati hau. Hor ikusten ditugu baita, beste ema jokalari berotzen, Igor Genua, beste Tomi dala, berez baldin banao. Bai, Tomi. Arturo ere, igual izan leike hemen dauna. Ez, bai, Arturo da, baina... Arturo hori ez dago berotzen igual, ez? Ez, minartuta da, bai. Iski aldea ez da gizert dauken, baina minartuta da. Bai, egesen gaina guain esaten nahi zela, partidu horretik ikusi, fikatzen pixkat pitaldetan, da zeintzean da zeinez ikusi eta Arturo albo bat entzeola bere beroketa ez dakit. Taletik aparte zediela berotzen ez dakit, igual ez tokiko aukera gaur. Ba, deskuidon entrenatzen, Ez da gelditzen, ez? Ba, ez. Asko bizitzen dago kirola hau eta... Bai, oso jokalari hori asko bizitzen dana eta bere gorputza eta beak aldun guzti ematen du. Eta... Bai, ez dakit, ez nahiz ez da fijau, sartu dozein duen. Aldaketetan fijatzen eginen. Nik uste ez tola sartu. Ez. Oso zai ezan, Bai. Kontrakoan golo eskinatik gaina. Bai. Eta esan, aizei behituta, bakit aizekin da bilera partidu guztin gora eta bera, baina nahiko neutro da bilera esango nuke ez bigarren zati honetan, ez dakit. Bai, hobe. Bai, gutak gore... Eta bain aldaketak egin beraiek, 20 eta 19 sartu die. Bai. Eta ez dakit bat zein dien. Horrelariko, lau esango nuke da, Rubio hau eta bestea. Bai, krestaduna hore. Bai. Bueno. Beste itxura bat hartzen dio, ez? Lasaitasun batekin jokatzen dagoela, ez? Bai. Guk egoen bizipoz gehiagin nabaritu gehuzu, baina bai. normala da, jode. Firmoko gendun, lehenengo zati bukaeran hola astea bigarrena. Bai. Eta hori, psikologikoki sekulako, ez? Astien da. A ber, ba.
Ez nuke esango, hola jongo zanik partidu. Ez gurire pixkatu zarrapau dugu bigarren zatea hasita, bueno, aldaketa kristona izan da, ze askotan igual, hori atxeden aldia jutentza, indikazio batzuk ematen dizkizute, talde teknikotik eta bueno, pixkanak astentzea saiatzen iten esan dizutena, baina ez dakit reakzio bat izan da ataken gutxinez, esan dugu, defentsan kristona nahi duela, bi taldek, baina ataken diferentzia markatu do, ez? Bai, lehenengo zatin nik uste Orrizarrak saiatu dira hankakin mine egiten, mine egin du, baina ez da zera izan, efikazago izan. Eta bain, txip aldaketa bat edo izan da, eta eskua simple, joku erraza egiten, baina oso bizi oso azkar, eta horrek defentsan asko esekitzen die Madrilerrei, eta beti akaz txiki bat egiten dezula, zentimetro batzu galdutare, zentimetro azkenen hori, entxegua iristentzia. Hor, ez atera baloia. Zortzi atera da, ustez, uztartzetik eta venga definitzea. Txondo utxita. Sondo atzeak botatzen. Bukatzen, eske Jugert, seguro ez defentsan... Beso luzek. Bai, Jos. jokalarien artean Triman deitzen die. Triman. Bai. El hombre árbolo, esango duna erderaz. Ikusten dezu, lehena aipatu dezu ez. Baina hemendik ondi ematen da, baina ostras, bera ondo jartzen zanen, dezu. Hoi gizon puska. Haundi ematez aparte bildurre, zikustezu altue, indartxue, eta gaina eskazkarra da. Bai, dana. Eta gaina, Xabi Martinez esaten zen una lehen, jokalari askok rugby ikusten duen, ikusten dolako jokalari batek dauzken, esan Engelbrecht eta zitzeiten, ikusten badiozu, fizikoki dela, esaten da bezala, portento bat. Eta gainea rugby ikusten duen bezala ikusten dola, hori da privilegio bat, ez dolako jokalari bat eukitzea. Askok esaten du ez, Jugert, ona da, baino ataken ez da oso handik egiten, baino defentsan pasada da. Amabi bezala jolasten nahi dana, egal bezala jolasten nahi dana, beti esango dizu zein barrok ezun, ondo intezunen, ondo zoriontzen dizu, eta oso jokalari ona. Bai, hemen ikusten du baita jokalari bat, Alcobendasekoa, gertuatu dara itzeitea, staff teknikoko ez dakigu entrenatzaile edo bigarren edo prestatzaile batekin, indikazio batzuk eman eta bueltatu egin da. Hemen gainetik baita diferente ikusten da joku ez, igual beste perspektiba bat egin ikustezu. Askotan futbolen eta ikusten da entrenatzailea beti daula hor bandan, partidu ikusten, baina rugbyn gerozta gorago, gerozta hobe ikusten dela esaten du. Zelai guztio beti ikustazulako eta... Guk gure kasun Inigo Marrotiaz askotan, edo gehienetan hemen txeoten da ez, armaian egoten da. Imaginatzen dut, pinganillo edo telefono bidez edo kontaktu izango dola berandaren taldekidekin, baina bai. Kuriosoa da. Oso mele fisikoa, haure. Aurreak adijoz, baina abantai ipe, ondo. Hor, akatxa... Aurreak abaize eta gora! Ez zigor golpea. Abantai ez markau eskukin niko intzet ez da ikusi. Ostiko interesgarri ezan, bestelare. Bai. Eta hori ez Jugertek beti ikusten do. Noiz presionatu behar dan, zein presionatu behar dan. Pasada bat. Eta entrenamentutan beti, esaten dizu. Hau ondo indezu, baina hau beste hau lehenko alimazen du, eta holako jokalari behar dira ez. Bai. Ez dakit maki eta joko. Bai, maki eta botatuko da bai. Baina ustez, ostikatzaile hona dela, esango nuke, ze hori partidu horretik komentatzen egin modun, badakigu ze mailako jokalarik diren, eta ustez, ostikatzaileare, enukazekin gozaten izena, baina Perotti eta horako jokalari dituzte, bakigu ze kalidadeko plantian, eta nik uste dolakotan barkatzen badin badode, gutxinez, gutzako dela lehen esan duen bezala. Ez da entxegu bat itea, askotan defenditzeke, kriston balore dago, Bai, eta gaina hori, balin bagizu maki eta botatzeko oso jokalari hona dituela, zure hain ikusten dut ez, nahiz eta 22 barrun ezean hor gertu egon da, ostikoa botatzea aukera politizatzen da, eta lehenengo zatiko 15 minutu egiten zigor golpe asko egiten baituzu zure terrenoen ondon, igual 9 puntu sartizkiut eta gero 9 puntu horik remontatzea zaila da. Eta hortxez, Alcobendazarren lehenengo 3 puntuk, esaten zenun bezala, badakitez aukera dituzten eta aukera izan da ostikoa joteko ez du behar izpentsatzen, ez? Eta bain aldaketa, Tomas Jorge eta Gorjano sartuko dira. Eta Juan Maleskano, partio oso politia indo, eta beste jokalari Asier Korta aterako da. Eta Julen Egalea pasargo da, eta Tomas Jorge 15 postun.
bigarren zati itzela indo, ez? Leskanok esan ezun bezala partidu oso ona izan da, baina bigarren zati honetan behar bada... Bere buru esplosiboa izan da, ez? Bere buru asko eskitzen dio jokalari bada, eta inoiz ez da konformatzen ditzen donagatik, eta... Bueno, oire... Aurreak garo izaio, oso ondo, presio oso polite, kaua lehuma hortzion, Iñaki Pulla den ere bai, eta uztartzea. Eta, aurreko partidun Igor Genuak ikusten dugu eskubiko hanka bendauta daukela. Beak indizketan egon eta solea uste ez daukela erabat ondo. Eta aurreko partidun errenka eta ikusi genuen, baina, bueno, dana ematen, beti. Gero partidu osten gure beak bildu gine pixka, lehenengo debutoi edo itzulera hori komentatzeko da, eta esaten zigun behar bada nerviok diela edo guendik ritmo hortan sartzea dela, eta baina usatzen zola pixkat hori. Hankan ez mina hundie, baina bai minuta zeukera, eta bueno, baina horregatik etzan etxen gaitu, osan ikuste. Eta aukera izan da hortxe hongo zala beti, eta hemen txedago berriz. Bai, kompromesoa hundia duken. Bai, ikusten zan bai. A ber, bain zemuz. Baloi beretzat. Eta, Jubert. Oso ondo. Pasea berozea egin. Adia hura hundiko jokalari dizke hor. Kotxe Julenek. Eta, barru baino behize. Baita, ederki Julen. Ederki Julen. Ederki. Abiadura, ez? Abiadura eta abiadura. Jokaldi oso politia indu, Beraiek txukunxan behar defenditu du, baina esango zuen jo, beti Juger gora, Juger bera, baina gaine ikusi defentsa hor gainen zeuken eta pase bat ematea lortu du eta horreko pasek izaten die diferentzia markatzen duenak, ez? Bai, pase klabea izan da, ez? Eta aurreko entxegun okeraz baldimana hori behar txe bili da. Pase azkar horiken, azkar hartu, azkar soltatu eta... Bai. Ederki. Ederki. Eta garrantzitsua. Bai, bi entxegu. Eta bonusea ateratzea izango zen ja, beharra. Hoi, hobenetan hobena. A ber, pozik ikuste ditu ordiziarrak beran. Bai. Herrifarrek eta ikusten die, ez daula ez errin dagoen dik, ez dago ez erabakita. Eta gutxigo olako talde baten aurka, baina bueno. Bai, seinale oso ona, ez? Lehenengo zatin ikusi da, ez? Defentsan eta oso hor lan zikin egiten, beraien zerdaien justu jolastuta, baloian jabetzare, ez dakit, bastante gutxi eukido nik esango nuke ordizik. Eta bain, nola, bien txegu eta politi askok, gaina ez da beraien akatsi batek egatik. Ez da gutxi gorez. Talde entxegu bat izan da, ez da Julenek sartu, uztartze polite, gero irulorrena jokaldi erra baita, eta... Hortxe, zaila da. Bai, eta gure ez... Ez. Bi ostiko nahiko zer izan ditu. Oso zaila ez, Bai. Eta epatzeko gaita Julen egalen jarrita, eta nik uste lehenengo atakeko jokaldi urtan entxego lortu duela, esan ez duen bezala ez da bere entxego bakarrik nahiz eta beak sartu duen, baina bueno. Baina horren bar da eta Iolorrekin, Iolo defentsore zuzken hor eta... Beharra, bai. Hortxe baloia, oiarrentzat. Aukerek ez eman eruditzeko. Ez du, beldurrik, oierrekin olako baloia oierrentzako die... Karamelo da bezala. Baloia hartu eta... Ostiko luzea, a ber, Xabik. Bai, zuzen hartu do. Hor... Ondo defendituta. Bai. Ikusten dugu ez, defentsako presioaretanak batea fila baten eta horre gero zulatzeko zailtasun gehiago ematen ditu. Linea baten igota. Igual, ez da banaka igoko bali mazan bezain azkarra izango presioa, baina oso antolatu eta oso ondo. Partio oso serioa. Hain ostikatu ingo do. Eta... Bizkarra rapau dio, Bai. Presioare txukunantzekoa dugu, beraiek. Bai. Hoi dauke ez, errubiko baloiak. Bai. Juleneko ostiko politxe. Eta bize. Ondo jatsi du, baiek. Ostikoa, oso ondo domi bere lekun. Ondo. Eta ikusten dugu ez, beraien defentsan zulo gehixio bezala. Egarra, eta lapurtu. Bai. Oso ondo da gare. Eskua jokatzen beraiek, ustikoa behize. Eta oso txukune botatzen, ojo hain, kontu hili behar da. Eta abantaia. Jokoz kanpoko abantaia. Jokoz kanpoko ez dakit. Bai. Ja. Ez dakit ba. Ez nago segura, Esango nuke...
ez tola askatu, baina konfunditzen bali manez barkau. Izolik ez dakit. Jubertekin dolakon, baina bueno. Bai. Beak Inguruntze bilen. onartu dola nik uste eta bain alboko sakea bilauko du. Bai, politia asko gota da honek, Bai. Ia 5 metrotan jarriko die. Eta hori da. Bueno. Hemendik kanpoa joan behar dugu. Ze hemen lehena bai pau bezala. Edozein zigor golpeo hemen ingurun inda, 3 puntu lortzeko aukera erresa da eta ekin beharrak ba. Madrildarrak ustez aldaketa bat prestatzen nahi ikusi edo jokalari bat prestatzen eta entzun dugu eta armaietatik, 20 minutu falta zila eta bueno, reakzioa behar dutela, ez? Bai. Partidu egiten da, baina puntu bie, azkenen. Bai, Ondo uste, nor? Oso ondo uste, baina puntu, hemen bildurrasko. Ondo, harrapau dio baloia, hoi da, ikusi da, ez? Ezpa. Aldameneti sartu dala esan die. Ez da, hemen Asier Pazosen... Bai, etzen guztizadoz. Bai, aurrelarin entrenatzaile bezala dabil eta kexu da, ez? Ez dakit. Horako bastante nasik izaten diolako jokaldik, eta hor moletan lehenago ipagu dut aseran. Defenditzen nahi danak baloia eusten baldin bado edo ez baldin bado garbi eusten ateratzen asari bezala uztartzea irabazten du. Baina, kasu honetan, hortaz zijon Keilip, jokalari Sudafrikarra, Ego Afrikarra, eta bitatu ordea moletik aldamenetik indola baloia antzako norantza. Normal, egin barrekoa da mola, bandako linea paralelo batzuk botako alima ganitun bezala, eta hor aurretik bultzen behar da. Eta honek adierazi do, aldameneti bezala sartuko zala, orduan errezagoa da teorian. Eta hori zigortu do eta hok, uztartzea jokatu du. A ber, ba. Bai, nik usten du baita, Oire taktika izaten da, 8 zenbaki bezala dabil, baino, ez, errepikaten dut. 8 zenbaki bezala normalen hor atzekalden jartzen da, baino nola 8 atatzeko bildur dien, jarri da flanker 7 postun, eta Aitor Lasagastekin aldatu die. Eta hori normalen iten da, baldin badakizu, sospetxa baldin badakizu, besten 8 aterako dela, defentsore potentego bat jartzen da, ahalik eta azkarren gelditzeko. Ezkenen flankerra hortxe bertan dau eta 8 buru atera darra dauk eta gehiago gustatzen zaio. Orduan, holakotan jartzen da defentsore gobea dana, indartsu ba, hain Frankoa pitatu do. Eta oso indartsu ba, barru baino oiarrek ondo galditu do. Eta barru baino jundia. Eta gira, nasie... Ez da gidua, bazirudin baiet, baina ez ezko keinu ikusi ditugu. Hor da bil, oier, beti bezala, ziri joka. Bai. Nik uste, baloia entxegu marran baldin badau, eta baloiak ez baldin badu lurre ikusten, taponatu egiten zaio dala eta orduan 5 metroa uztartzea izango da Alcoben da zen alde. Holakotan liga honetan eta telebista erabiltzen duen dudak eta argitzeko baino maila honetan ez da ba. Bueno, gaina, guain, itzaitxagatik eritxingo di, espero ez, baina kostatzen egin zai azkeneko metroitan, ez? Madrildarrei... Bai, oso serioa da. Ba, ez dakit. Pasada izaten nahi da. Eta, iraunin behar rola, iraunin behar. Eusten hor. Oso ondo, bai. Biratzen nahi da gaina. Eta oso ondo utxita. Ondo hor. Defentsan ikaragarri. Eta danakin sartzen dien Madrilarrok, Karreriakin eta... Oso gorra bitze. Bai, hortxe bai. Barru baino dijo eta... Bai, hortxe bai. Bai. Gertatzen din gauza dia, ez? Bai. Hain beste demora hor... Baina lako esan dezuna, jabeik ez du bialdizpen. Bueno, ez du pentsatu partidu oso, baina guaina momentotan gutxiko, hartzen duenakin zuzenen dihot eta danan kontra, igualtzaie. Bai, eta bueno, ja 5 metro faltan oso zaie da hor. Lan zaie.
akatxen bat iken ez baldin badu beste bintzet normalen nintxeko izaten da. Bueno, hendik aldea bat dau, sartuko dalakon. Bai, nahiko. Eta ezin da, konfiago, aukera minimokin jare miniken da. Eta esan dugu, naiz eta distantzia egon, haue bagenekila bertan beratu lautziko eta ez duela emango amore partidu honetan da gutxigo holako partidu garrantzitsu baten markatu. Orduan, a ber. Dana normal baldin bai jo, alde indio, haizekatik aloia, gaina 3 puntua jarriko diet eta... Eta lanea berriz, lanea? Ez da besteik? Mentalkire golpe latza izaten da ez. Oso ondo zoaz, gora daka, ez dakiz zer, eta gero, sortzi zuen txegu bat eta... Bai. Bueno, aldaketa izango da. Haitzen da, ez dakiz zuen zuen, baina hemen dabiltze, Madrilarrak buiaka, azkeneko 10 minutu diela, eta eusteko ez. Pena bat izango ditzak egindako partidu serioa, azkeneko 10 minutuan galtzea, baina... Bueno, nik uste bi talde mezi duela garaipena. Bai. Oso Guztiz. Bai, lehenengo zati bukaera hortan ikusi behar bat bai gertu diela gehiago, bigarren zati hasiera hontan ordiziarrak izan dien nagusi, eta puntu bigarren zati iritsi die, horrek ez du esan nahi ez alde bateaz bestea partidue jutek injustizia bat izango zanik, azkenen bi kriston talde kriston defentsak egiten nahi die. Bai. Eta, bueno... Zoanek konfiantza puntu bat ematen dizu ez? Bai. Gero urrengo asten Salvadorren kontra han jokatzen da, Pepe Rojon, hori zela izaile da. Baina, holako partidu serio bat olako talde baten kontra egitea, urrengo asteago ere beste motivazioa daukazu ez? Eta joku ondo egita, ez da bere nakatxa baliauta irabazten o jutiala. Ez. Meritu pinda. Hortxe Xabi Martin. Bai. Eta... guain defentsan. Oloia galdu du beraiek. Bai. Haiek egin, igual presak... Noski, atzetik jota azkenen. Bizia irabazi du oloia. Bai. Ondo hor. Indartxu. Bai. Indartxu sartuta. Eta eskua jokatzen. Nekean nabari da ez. Ikusten da ez diela presionatzea asko igo. Eta zentxan ondo garbitzen beraiek. Gure apaldu geha bain, ez da, ez zaigu guztau da. Ez. Kontu kaua bain, eta txartela. Lehen hau txartel hori eukido. Beraz, nik uste kaleratu izango dela. Mezita, Mezita. Behan du. Bai, txartel hori ebeize, minimo, eta txartel gorria. Ez da, bate seinale hona, ze urrungo asten gorri ateratzen baldin badia behintzat, urrungo asteko partidu galdu ingo da, eta pieza oso garrantzitsua da jokalari hau ordiziarrentzat. Bai, nik uste bai. Hemendik ikusi eta arbitro gaina gainentzeon. Bai, baloipe plakatu do, haze zartako eman dion. Beste liso utzi horren, ez da asko moituko. Espero ez izatea, baina ez izatea barkatu, baina, bueno, hortxe dago. Bai, txartel gorria zuzen gaina. Bai. Merezitakoan ikustet, Bai, zeingo du ba. Kolpe latzau. Bai. Eta baino garrana sentitzen dana beha izango da, Noski. Baixoa. Baina, beti esaten dugu ez, olako ekintzak baino lehenago pentso garbi. Bai. Baina da mutzek ez da zertako balio. Nio. Olako jokalari handik izan da eta ez beti erraztasune golpea emateko eta politik egitzen da. Ondo emanezke egintzat politik egitzen da. Baina... Bai, bero zijon ikusteet. Buru makur. Bai, badaki behake. Bai, konstante da zein doan ez. Bueno, azkenen gertatzen den gauza die, azkenen... Bai. Esan ez, unagoin gehien da mutzen dena beha izango da. Bai. Baina hor ikusten dugu nahi lasa, honek agur esan dioia denboraldiri, Bizkarreko minekin eta ez dauke nik uste bate ondo Bizkarra gaina aipautako lehenengo lerro gogor eta garrantzitsu hortako jokalari ezan eta Osasune lehenengo da eta horren. Guztiz argi gainea. Temporada betzet. Launtzen hor ikusten dugu beroketan eta ikusi dugu eta Bai. Eta ondo. Bain mula defenditzen. Ezkeneko 10 minutu jokalari bat gutxigokin, aurrelari bat gutxigokin. Bai. Baina nortatorria ez baita, pixka sufritzea. Bai, ez da guztoko baina. Ez ba.
harrapa behaldo aloia. Bai, Julenek harrapatu du aloia. Sondo. Bain, kanpoa mendi. Bara. Sustiko politia, Ez du atera ordea. Baina, ea ba, zemuzko defentsa dinan. Xabi Martin jokalaria bile da. Ba, metra asko hemen. Bai, aurre indo. Horro sondo. Dubertek hor. Eta, bai. Ez dakit, ba. Marrazainak ez dakitzen. Bai. Zego zerra edraziko dion. Jo. Bueno. Itzea gabaloia. Bai. Nasi oso. Bai, astolatzen da partidua. Bai. Aipatzen gendun lehengo asteko partidu puskatu horietzara, baina guain pixkat. Bai, akatsak hor. Eta azkar jokatuko du gaina, ez dakit. Bai, Jubert. Zior Jubertek. Jokalari oso indartsua ikusi egin bezala. Ai. Ez dakit ba. Eta oso kexati, ez? Bai. Ez dakit. Oi, nasi. Ez du aloia ematen. Eske holakotan baloi buru egunezkeo. Bai. Agur. Beraiek ebaki ez zertan nahi jokatzen, ez? Bai, ez dakit. Igorken hor baloi hartzea junda, beste ketzen askatu nahi. Beste alinea ikesuka. Goran trakatu jola. Bai. Holako da, kirola. Ez gaina bain bakie, bi ekipok ze partiduan, ze jokatzen nahi dien, nola da markagailua. Eta normala dago nervio puntuk, ez? Bai, ez dakit hor ikusten dugu Jubert, ez dakit ebakitxon bat edo berra da. Behatza bendatzen, auskalo. Bain beron, min gehiagi ez dukiko, bihar goizen, akordauko da. Ustiko politia. Bueno. Buah, tentsioa nabari, bankillo guztie ez, eta geldioten, zutik danak. Gure hemen, garbi. Dano gare. Okerrena jokalarik egongo die, baina... Haien eskutan dago itze du hemen, behi da besteik ez, eta... Holaxe da. Eta bueno, baloiakin defenditzea ere txarra ez da, ez? Komentau zen pasadan astean uste, azkenen behiek ataken baldin biltze, arrisku hor daula, guk baloia aukitaria katxagon lehike, baina bueno, baloia daukon bitarten denborak aurrea jendo, gaina Mateo beste baloia daukenen, guendik astiro godi jola, osea que bueno. Bai. Hortxe beraien zelaian egon da. Dios, holako zeak... Bueno, defenditzea, ez dago besteik. Eta bai, oso ondo igor hor, arrantzatu indo. Eta Gorka elosu, kontu ibili behar da olako gauzakin, epaien aurren olako gauzakin. Ja, jokalari oso garrantzitsu galdu da hurrengo partiduan. Bai, pena izango da hori. Beraiek bain galduta eta amorrazio puntu horrekin normala da, Asto datzen saiatzea da... Eta makileta joko du Valentinek, ez? Bai, aixer horrega ikusten dugu. Nahiko korrika endo partiduna, baina bendi... Hanka soltatzeko... Bai, gasolina pixka dauke bendi depositioan. A ber, ba. Garantzitu izango zen baita, ez? Bueno, beti garantzitu puntu, baina momentu hontane... Bai, golpe psikologikoa baita baiena. Bai, beize distantzi hori... 6 puntua, entxegu batek... Pero, segun sartzen duzun ustiko eta sartu beharra dago. Bai. Hemen ikusten dugu Gorka losua ja aldauta, berok eta lanako hor dabil. Eta ustez, aldatzeko darenako indik geneko Salinas eta Erlantz Garmendia dia. Eta ustez, Moja baita ere, Mojare lehen ikusi baita hortze bilela, ea? Bai, oso garrantzitsue. Bai, Moja jokalari gaztea da. Bai. Animalia hundia da, botiko hundia da, baina hendi gaztea urte gutxi jokatzen eta holako nibeletan hendi traia pixo bat eman barra dauka. Eta gaina, Carvajales partidu guztie jokatzen nahi da. Postu gogorretan, normalenok 60 minutu maksimo jokatzen duen lehenengo lerrok, eta nik uste nahi da, nik uste behintzat, partidu guztie jokoko gola eta oso serio. Hor jokalarin bate prestatzen ikusten, ez da gitzein, ez da... Bai, neko Salinas usten da, bai. Aurrelarik diebik, neko eta Gorka. Eta ega... Hortxe, Valentine baloia. Eta oiarrek aurrea. Zuzen. Bai, guztoko da, Bai. Gehitzeko jokalari zai, Bai. Bueno, eutxi du pare batetan, eta hor... Bai, ama. Azze mine. Ostikoa jotzeako beste nankan kontramandio. Ez da bidua. Eta Xabi Martin jokalari oso arreskutxu, Ez dakiba, eta entxego da, Bai.
Bai. Alde bide aurreaga. Ez, ba. Siniste zine. Hemen, ostras. Siniste zine. Giroa oso berotuta da, hemen guiak eta hitzen die, batetik bestetik. Ez dakit zein izan dan, ez dut ez da behi dau zenbaki, baina ez dakit horreken bazuin da, beste nakatsa izan da, ez dakit ze gertau dan. Bai, hor, ostikoa gotago hasteko, Valentinek ostikoa gotago, eta beste hankea berrio taponatzeko eta hankai eman dio ostikoa. Bai, hor ikusten du baina, eta han ikusten du minduta baindik, Bai. Eta, gero, baloi aurreak araidala adirazi baita epaiek, zuloa da zeon, aztoratzen nahi da ze partidue. Oain, burua behar da, lasaitasune, eta behiz esat beti esaten duna, hemendik kanpo atera. Zemen, galtzeko besteik ez dau. Bai. Eta uztartzea izango da. Ea, ze... Ordizien alde, Igor ikusten du baloiakin. Ez dakit ematen esplikazio bat ze gertau da, oza, tipo ia barruntze hon. Bai, hor Julen egon dautxi dio, eta baloia nik uste baloia dutxi hon. Ez dakit ze... Ez dakit. Gauza... Hoi Julenek azalduko da gero azaltzeko dan, baino ez dakit. Bai. Kontua da, baloia berreskuratu da, eta eskerrak. Oain, uztartzea irabazin martu gaina, eta entxeu, ojo. Ez dakit bai, entxeu, sartuko du, abantaiakin, ez. Vale, lurren movimentua baino gehiago bindola adirazi do, baino alare abantaiakin zikozten. Eta, oso zai jartzen nahi da partidu, txusi jartzen nahi da horri ziarrentzat. Eta desgaste handiko partidua, hurrengo azten beste izango du bai olizen jokelarik eta nik uste nabarituko duela. Ega ba. Berez gaur zan bukatzeko, nik uste gaina ez dakit alko bendase beste partidun bat atzea auta bauken COVID-en gatik edo, baina berez natural junezkeo, gaur izango litzeke azkeneko partidua, baina Salvadorren kontrako partidu atzea bintzan, baiek positibo zituela eta... Zazpi bat esan monuko baina izan ziela, ez zan bat hobi izan, baina bai. Bai, eta ordu bihar jokatuko da. Bihar ez. Dator bai, urrungo asteburun hori da. Bai. Eta bea ba. Hortxe. Eusten hor, bai, bera funda. Abantaia dute beraiek. Bai. Hortxe. Artxu, ondo dutxi die. Eta... barru baino. Ondo dutxiz. Oso serio, partidu, ez dakik galdu, beste barakaja bat, jode. Ederra gaurko partidua, temporadako goberenaz balima da. Ondo hor laguntzen. 80 minututan intensidade saltu binda nahi. Izte barro baino. Eta... ez dakit ba. Ez? Ez. Zigor golpea abantaia zuketan, oindik. Nik uste behizte jokatuko da uztartzea eta... joko. Eta txartelen bat, nik uste, denbora bat ditu do. Ez dakit, txartelen bat, o lehenengo lerron bat hor lurren etzan da daulako izango dan. Bai, Julenekin izketan dabil, bai. Bai, Oierrekin, ez dakit da. Zuek etxen ez dakit, baina nire bintzet, bihotza aguati aldagartzait, Pope dauket. Guain aldaketa prestatzen ordizi. Bai, Salinas sartuko da. Minuto gutxi joko gutxi, baina partidu oso gorra da, Zaila baita olateatzea, ez? Bai. Zalan da mezela papeloi harra dauke guain. Baina, lehenko ataken ondo moldatzen da, baina defentsan, barbaridade da, ze... Ematen du gaztu egin zaiola, zein dan eta defenditu bakarrik, buru edo zen lekutan sartu. Eta, bueno, ega ba. Beste uztartze bat, bai. Bai, ez dakit, ze... Bai, hortxe markatzen. Eta lehenago aipatu dugu, lehenengo lerrotan edo zeinek ezin dola jokau, eta bai, nik ustean dugu Jubert flanker bezala ez, nola kau atera duen, Matoto sartu da bigarren lerro, eta Jubert hor, hemengo aldeko flanker bezala dabil, defentsan eta laguntzeko. Eta txeaka dijoa ba,
Bai. Ez daki ba, abantaia due. Eta ez du esartu bintzet. Abantaiakin ordea. Gaina gertu datzen nahi die. Bai. Eta... Ia marra gainen dare. Bai. Ero gintzaio. Bai. Baina... Hor metroki... Eskoa jokatzen... Alde indio. Bai. Baina... Abantaiakin jokatzen nahi zien. Bai. Baina beste aldeko kexu di, Ez da egin nio entzaten ez bost. Bai. Behizte uztartzea jokatuko du. Bai. Moja barrua. Hone bai papeloia. Bai. Gaixoa, lehenengo lerro gaina partida honbezela, beste uztartze bat. Ez da egit. Udeske. Bero dago, Bai. Jode, ni negatzen ta da nahi, ja tensioekin hemen hanka ja gortu da. Jode. Ez da egitze gertako da, baina... Diego Carvajales hemen, gustuta era bat, ez? Haze partida egin da. Oso ondo. Poste naiz jokalaren gati bai. Bitaldekoen bilduta ikuste ditugu. Eta hori ez da relajo garrez, urrungo hasten, gaina urrungo hasten beste partidu gogor bat. Valentinioen ikusten du, minartuta beldaun ingurua edo. Nik uste aurreko akzio hortan, ostikoa jo honen eta hor... Bai. Bukatzea, arrengun beharko litzeken ikuste, ez dakit, gure markabaiun 37 minuto, ia 38 jartzen do. Bai, eta telebistakon 42, ez dakit. Nik uste eta honekin bukatuko dala, ez? Bai, asko zaio ez da gaitzen. Baina, gerta daiken okerrena da, zigor golpeen bat eta zigor golpe asko itegatik, ensaio de kastigo deitzen zaion apitatzea, eta hor zazpi puntu dira. Orduan, eskun hortzeon partidu bat, kumulitzik. Aspaldi nahi urduri jarri be partidu bat egin, Dios, hoi tensioa. Eta puntu oso gutxikin gaina, bigarren zatiko puntukin izan da dana, baina eske, hasieratik izan da tentsio konstante bat, oso berdin jundi eta... Ea ba. Gutien. Hor. Ondo, aguantatzen, ordiziarrak, oso ondo. Alde nindi baloia, ea ba. Gure. Bai, eta zepitatu dugu. Baloia, berai, ordiziarrak sartu duten txegua ordiziarren marran. Eta bain, 22ko sakia izango da. Barkatu baina... Azte bukaera. Bai. Gure gale, vamos. Ointxe bertan... Minutu asko hondi gaina, azkeneko metro gutxoetan sartuta. Bai, eta hori... Presionatu eta venga. Hortxe mojak, gogor. Gogorra da, mutikoa. Eutxi hor. Hortxe zapatia bat ikusten hogeita atzeaka. Bai, ea ba. Hortxe Xabi eutxita. Alde nilio baloiak. Berreskuratzen duen baloia eta behingoz bukatzen da partidua. Bai, favorez. Hortxe gogor. Ze partidua. Bai. Hortxe eutxiz berriz. Hortxe bat metra bigatze, bai, azti hor. Ondo gelditu du, Gehi hau diela. Bai, moja hor berriz, Eskua jokatzen gaina. Alde nindioa, alde. Alde hor. Eta ordizarrentzak goia bana, eta nik uste bukatu dala. Hortxe. Esagun nuke. Eta, bai. Garai, erra. Buah. Nabari da. Sineste zine. Nik uste Malkoren bat beste gaurkoan eroiko dela, Buah. Haze partidu. Ikaragarrie.
Ezingo zu ikusi, bankilloko jendenak etxetik baino eske dabiltzanak, sinez gaitza, benetan, Finaldu bat izango balitz ez. Bai. Markoak eta... Buah, ederra, Dana besarkadak ematen. Oso garrantzitsu eta gaina hola irabaztek, gainaute komentako modun, datorren asteako emateizu txute bat. Bai. Eta sinestea, ez, norbea zertako kapazan, nik uste. Bai. Oso gorra zan partidua, Ez nuen uste hor dago kopozanik, Ez, baina, 16 eta 10, 6 puntuko diferentzia baino, zelaien puntu erdi batekoa, Bai, hori lez. Ba, hoxe, datorren astean esan duen bezala, partidu guendik igual gorragoa tokatuko zaigu, bizitzea. Tamalez ezin izango du hemendik bizi, baina, bueno, jarraituko dugu aldan modun. Eta, bueno. Kopako semifinaleko pasia jokun daula, bihar, hurrengo astean, horkau. Hori da. Eta, bai, bi partiduko balioa dauken partidu izango da, hurrengo astekoa. Ea ba, aste hontako partidu bezala juten dan, eta, bueno, eta hola jarraitzen dugu. Edarra. Eskarrik asko. Zorionak talde guztik. Eskarrik asko gure ginotegatik, dana azaltzeagatik, eta, bueno, hola biziarazteagatik baita guri. Eta, bueno, espero du baiet, eta hor dizik hola aurrea jarraitza. Eskarrik asko baita beste denotzaten guztioi, tamalez ezin izan gozatelako hemeneo, baina, bueno, laizte erreotea espero deu, eta hoxe, bultza hor dizi, ez? Bultza, hori da. Eskarrik asko, agur.